Gaurko jokabidearekin. Kananuko langile batekin hitz egin behar dugu, Jesus Mari Albizuri, arratsaldeon. Bai, berdin. Aurrekoan hitz egin genuen, azkenean itxi egin dute Jesus Mari. Kitxo, buko da? Non harrapatu zaituzu? Ni, bargadien etxen. Ja. Atzo goizen lan nahi nuen, eta hori, lehenengo zuzkoak hori, 12 galde hortan, irrati itxi duela, eta jende hasi zen 12 aurrea gau pasaintu, jende etxe telebista aurrean. Jesus Mari, zuk ze abisu jaso duzu? Abisu, posta elektroniko bat. Posta elektroniko bat? Berez, baimen berezi bat daugelo, ordein da, kitxo. Berez, hau likido arte, azaldu barrik ez daugelo. Goizaldean jaso duzuen posta elektroniko bat, mezu bat, eta esaten dizuete, tira, oporrak hartzeko edo baimen berezi daukazuela. Hori da, oporrak. Eta oraindik behintzat ez zaudete kalean? Oraindik ez, denak 1.600 geran apintzet, dala barruan gara. Gutxien ez, hilabete lehen baino lehen, hau karbi jarri dela derrioz. Barkatu, ze esan diazu, hilabete baino lehen? Bai, kanpoan daun jendea, bai, badirudi, abenduan 27 arte dugu, oporrak. Ja. Orduan atza berriro, ere estinzio ere hau berri zen berduten, ez da inik, nola izango dan. Alega, oraindik jakiteko dago, honek ze segida izango duen? Bai, bueltaik ez da, hori garbi dago, baina egon, klaro. Kanpun daudena gatzea zartu eta berriz kanpoa, eta barrun daudena berriz dena kanpoa. Baina ze kondizio handa ez dakigu, ondik, Ja, oraindik horretaz ez dakizu ezer. Ez, ondik goizu da. Telebista gaur itzali dute, ez dakit, esperantzaren bat berriz pizteko? Hori zaile. Urrengo hauteskunde guztet erdizetik eldizen dela hemen, hauteskunde gizetako. Orduan espero dugu bentzat, Pepek, galtzeko dana dituela bentsatzen denik. Baina zaila izango da dara, ez da egite, nola, amendi urtzet ez dira, nola daun hau asuntu hau ez da egite nola da. Baina elkarko nien, kanan hau ez da, saltzaik ez da. Ja. Nola jarretxuko du. Jesus Mari Albizuri, zuen etxean ere, kezka handia izango da, ez? Zuk bi seme dituzu, familia, ja? Bai. Momentu emaztea handik lanen bentsat eta... Erki eskerrik asko, gurekin izateatik. Zuei. Agur bero bat. Esker, agur.